Bermeoko udalak Erroxape emakumen elkarteak Sorginorratzek eta Noresek konzentrazioa burutu dute Goiko plazan. Etxerako bidean ez dut ausarta izan nahi, askea baizik lelopean. Bermeon emakume batek jarritako sexu erasoaren salaketa delata. Bermeoko alkate den Idurre Bidegurenek azpimarratu du biktimari udalaren elkartasun eta babes guztia adierazi diola eta beharrezkoak diren baliabideak jarriko direla jakinarazi du. Sexu erasoak emakume guztien kontrako erasoak dira, onartezinak eta gogor gaitzetsi nahi dira udaletik. Ez da onartuko Bermeon emakumeen kontrako inolako erasorik. Horixe gaineratu du Idurre Bidegurenek. Emakumeen aurkako indarkeria genero desberdintasunen adierazpen larriena dela azpimarratu du. Emakume izate hutsagaitik beldurrez bizitzea onartezina dela eta aske bizitzeko eskubideak guztiok ozen aldarrikatu behar dugula. Konzentrazioan nabarmendu denez, aski da libre izateko eskubidea daukate emakumeek indarkeria matxistari aurre hartzea guztion ardura dela azpimarratu dute eta mobilizazioetan parte hartzeko deia egin dute. Etxerako bidean ez dut ausarta izan nahi askea baizik lelopean. Emakume baten kontrako edo zeineratako erasuen, emakume guztiz den kontrako, berrio zuen kontrako erasue da. Eta horregaitzi batu gara gaur, hemen, gogor gaitzesteko. Eta emakumeok, bigarren mailako pertsonak moduen trataten gaitzuzinari, argi eta garbi dinotzagu, olako jarrerak ez dugu zela onartzen. Sistema patriarkalak sortutako emakume eta gizonan arteko berdintasun faltak eruten gaitzu gaur bizi dugun moduko egoera honetara. Horregaitik, jendarte eredu barribet, berdintasunien oinarritutakoek lantzen jarraitu behar dugu danok batera. Emakume izate hutsagaitzik ez dugu gizonezkoek baino arrisku handiz dauek asumi du gure. Aske sentitu nahi dugu, etzera bakarrik joan ele izateko pertsona libriek izan nahi dugu. Eta horregaitzik gaurko lelo hau, etzerako bidean ez dut ausarta izan nahi, askea baizik. Bermeoko mugimendu feministaren izenean nahi dut esan, gauzelaia ez da inmonor arte ero koinor arte. Ze ezin gara bizi holango bilurregaz. Etxera zuteko libriek nahi dugu izan. Hau da, beste motibo bat, martxun 8 kalera urteteko. Libriku dugulakonik izan bilurrek, komuneti beragotateko. Ze karajo, librik izan bigaritzelakon, mundu guztizelez, pertsona garitzelakon, ze koño. Dano kalera martxuen 8. Amentalak ezki balkoietatik eta kalera. Geure buruen jaue izateko. Gizonak gelditzutideko etxien, umie zainduten, jateku eitzen, plantxie eitzen, eureku daugin guztitzen, gure biharrak izan badik. Zeinion, ez dino beti izaten do bardin. Biblia santun bertan bestino, guk harriku eltzateku kumie zaintzak eta edozeren bidugunaka. Martxun 8 dano kalera oneri ez etxa emoteko. Pankarti behia gazta dakogu, barriz egingu, da ez du itxiko, arek eta lortu arte hau gelditzutie.